Kaixo, Maria! Kaixo? Zelan gabiz? Oso ondo, oso gustora, eskerrik asko. Eskerrik asko etortzeagatik benetan. Zuri, gonbitea luzatzeagatik, gazer bat. Maria, musikaria zara lanik eta be, eta hasi zinen konservatorio ezberdinetan nola izan ziren hastapen horiek edo. Ba, klaro, ni txikitatik musika ikasi nuen. Gurasoek hala erabaki zuten eta ni, bertara jutzen nintzen. Eta orduan ikasi beharriko dana solfeoa, pianoa, harmonia, historia eta arte, danetarik. Orduan txikitatik musikarekin eduki dut harremana. Behintzat ikasi dudalako. Baina niretzean ez ziren oso musikazaleak ez da ere. Ez, entzuten genuen musika, baina ez zegoen olako saletasun berezirik. Orduan nire hastapenak edo nire hasierak beti egon dira ikasketetin harremanduta, baina urte askotan egon nintzen ikasten, baina gero asko kostatu zitzaidan publikoan agertzea eta nire gauzak egitea. Nahi dut junpizka ikasketetara. Okerez banago konservatorio bat, baina gehiagotan egon zara ezta. Eta suposatzen du ideologiak edo ez dira berdinak izan eta hori balioko zitazu zure buruak konparaketa moduko bat egiteko. Zer eman zizun horrek? Nik izan beharra daukat nire musikako ikasketak balio handia izan dutela. Egia da, lehenik eta behin nire Balmasedako herrian irakasle bat zegoen musikazkoa, bat baino gehiago, baina hasiera hor egin nuen, gero Bilbora joan nintzen kontserbatorio, bi kontserbatorio ezberdinetan, eta nire musika ikasketek balio izan dute, nik ulertzeko musika beste modu baten. Baina sortzeko ez asko. Ez, zekaro, niri irakasten zidaten kopiatzen. Hau da, autore honek egin dago obra bat, eta zu kopiatu behar dozu, eta jo behar dozu, pianoarekin adibidez. Baina inork ez zian irakatsi, eta inork ez zian esan, ni konposatzeko gai nintzenik. Orduan, balio handia izan dute nire bizitzan ikasketa horiek, baina gero, ostera egin dudan lanerako, faltan somatu izan dut agian beste ikasketa motza batzuk jasotzea. Motivazioa jasotzea eta deskubritzea gauza berriak. Eta bat pixka bat gehiago eukitzea, ez? Bai, azkenean ikasketek ematen dizute base bat, noski, hori balio handia dauka. Baina gehiago da motivazioa. Esatea, izu Maria, konposatzeko gai zara. Eta, egingo ditugu, hainbat kurtzo edo, orain egiten dan bezala, ez? Umeak bultzatu sorkuntzara gehiago, eta ez hainbeste ikastera. Eta nola izan da zure kabuzko prozesu hori? Luzea, oraindik ere prozesuan da. Luzea, baina oso polita, bai. Azkenean erronka ezberdinak gainditzea da. Konplejuak, lotza, zuk zure buruan sinistea, egiten duzun hori gero kaleratzea ere komplikatua da, oso zaila da, ez dakizu kalitatezkoa den, ez. Orduan, esango nuke, oraindik banagoela prozesuan. Así behitu, komplikatua. Hainbat musiko taldetan egon zara, esaten baterako, esan batuela aboneo. Siroka. Eta kontatu zerbait edo aldaketa bat edo nola sortu zen taldea. Siroka sortu zen geunden musikherria herri bizketzean, eta nik nire herriko gaztea esan badak egin nahi zuen etxe bizitzaren inguruko abesti bilduma bat. Eta ni momentu horretan nahi neukan musika talderik. Hori
hori, eta gero Sahararen aldeko beste bilduma baterako bai parte hartu nahi nuen. Orduan, musikarrian zeuden hainbat musikariekin bildu, eta esan nun, lagunduko diazue kanta hauek sortzen? Baina inolako asmorik gabe, kanta hauek sortu eta jazta. Eta sortu genituen, eta oso gustora egon ginen, orduan esan genuen, egingo dugu talde bat, eta Siroka deitzen da, Sahararen aldeko bilduma hortarako egin genuelako iraultza Sirokoak. Orduan esan nuen, Siroko hitza iruditzen zait polita, baina femeninoan jarriko dut indar gehiago fiteko, eta orduan Siroka sortu zen. Eta okerretz banago, egin zenituzten kontzertu lexente, ez? Asko, urte askotan, hau da, 10. urtea da Sirokaren aurten. Eta, inditugun kontzertu asko, herri askotan egon gara, ez bakarrik Euskal Herrian. Euskal Herria be ondo ezagutzeko izan da tresna polita Sirokaz egon gara, herri askotan, jende askorekin partekatu dugu holtza, eta, anekdota holan berezirik, olakoak galdetzen diatenean, normalean, ez aita ateratzen ezer, baina esperientzia oso polita izan ditugu. Luis Bil hemen egon da prezun. Badakit. Eta berde lagun bitare patratu zenuen jamoruzko esperientzia. Luis Bilekin, nik harreman oso polita daukat, nire laguna da. Luis! Eta orduan beti deitzen didanean zeo zer egiteko ni beti animatzen naiz. Luisekin oso seguro sentitzen naiz, oso lasai egiten dut lan. Eta laburmetrai bat grabatu nuen, hasiera baten Luisekin egin genuen Sirokarekin bideoklip arraro bat, filmklip deitu genion, olako laburmetrai bat, baino musikarekin. Eta hain esperientzia polita izan zen, berak nahi zuela jarraitu lanean nirekin, eta nik berarekin orduan laburmetrai bat egin zuen, idatzi zuen, eta gonbitea luzatu zidan. Maria, ibiliko zara aktore lanetan eta zan nion, probatuko dut, ez? Eta egia esan esperientzia oso polita izan zen. Bai, oso aberazgarria eta Luisekin lan egitea placer bat da, ziken. Eta gaur zein da zure eguneko koltasuna? Nik lan egiten dut, lan nominaduna daukadura esaten dut. Euskaltzalen topagunean egiten dut lan, baina gero, musikarekin dago lotuta nire aizialdi kasi dana. Orduan normalean lan egin ostean, batzutan entzaioa daukat Sirokarekin adibidez. Beste batzutan aprobetxatzen dute konposatzeko etxean, edo sortzeko, edo idazteko, edo entzaiatzeko nik bakarrik. Edo Luis Bilekin orain ere badaukat beste proiektu bat. Luis Bil, Lila Brigada Politiko-Sozial. Igor Arzuagarekin bai. Orduan batzutan bebai, noa Luisen estudiora kanta batzu grabatzera, edo bideoa grabatzera, orduan, holan. Egunero zer dago beti egiteko, eta, sarnako gusto no pika, esaten da, ez? Pero multipika. Hori da. Hoize. Laurioa joaten zara Luis Bilen gana. Bai, Izorian bizi da bera, bertara joaten naiz, bai. Da. Maria, mila txuka etortzea bat. Zuri, eskaintzeagatik tartetxo hau, mila esker. Bilaleko diago ikusle musua handi bat. Hoixe, musu asko, lasterante.